Kaixo, nire izena Marta Castro da eta liburu zoragarri baten pasarte txikiak irakurriko ditut. Chimamandaren liburu guztiak bezala. Ezin ditut bere ipuinak bereiziki gomendatu gabe utzi. Kasu honetan, neska baten ama izateko zorian dagoen lagun bati bidaltzen dizkion gutunak biltzen dituen liburua da. Ileauele maitea, feminismoan nola ezi. Autorea Ngozi Adichie, Chimamanda. Itzultzailea Eduardo Freire. Bestelakotasuna segiozu berba. Oiku bihurtu ezazu ezberdintasuna. Normaldu diferentzia. Irakatziozu bestelakotasunari balioa ematen. Ez hainbeste pertsona zuzena edo ona izan dadin. Humano eta praktikoa izateko baino. Desberdintasuna gure munduaren errealitatea baita. Irakatziozu irakurtzen txizalumi. Liburuekiko maitasuna ere irakatzi. Ereduaren bitartez irakatzi. Irakurtzen ikusten bazaitu, ulertuko du irakurketaren balioa. Eskolara joan gabe ere, liburuak irakurri baino ez balu egingo, ohiko heziketa jasotzen duen haur batek baino jakintza gehiago izango du. Liburuek mundua ulertzen eta mundua zalantzen jartzen lagunduko diote. Barruan duena adierazten lagunduko diote. Eta desiratzen duen horretan bihurtzen ere lagundu egingo diote. Chef, zientzialari, abeslari bat, hauek guztiak mesedetzen baitira irakurtzen ikasitakoaz. Eskolarekin zerikusirik ez duten liburuez ari natzaizu. Autobiografiak, eleberriak eta ipuinak. Gainontzeko guztiak utz egingo balu ere, orain iezaiozu irakur dezan. Saritu iezaiozu. Denentzak gogoko baino, egiazkoa izaten irakurtziozu zure alabari. Eta atsegina, eta ausarta. Pentsatzen duena esan dezan, uste duena esan dezan, egia esan dezan, kemendu ezazu zure alaba. Zerbaitik dezero zo sentiarazten baldin badu inoiz, kexa, oiu egin dezala ezaiozu. Bere hastapen eta esperientziak bereak baino ez direla, nor bere hastapen eta esperientzien jabe dela irakatziozu. Bere printzipioak berarentzat direla, ez beste inorentzat.